Galderia, ze aportazio dituzku baserrixak, baserritarrak, eurak egiten dagoen lanak, gizarte modura ze aportatio euskuen? Basuak eta zeleitzak zaindu dagotia. Eta paisaje apurtxo bat? Zana bai, azkenian eragindako lanetik, gertu-gertutik, komunikakunt dana bertan. Bertan ekoiztiak bedakarrez, energetikoki edo kilometro zero esaten dana, eta garraiorik ez dala bihar, eta bertati bertera duzkula jaki honorrek. Zuk ustezu, bigarren sektoriako da, enpresa, industria sektoriak, lagundu bialekela era batera edo bestera lehenengo sektoria? Mari Carmen, zein da Antzuola baten adibidez lehenengo sektorian egoeria gaur egun? Bueno, ez gare hain geizki oindala urte batzu baino asko hobeto gare, gazte batzuk inkorporatzen aidia, baina, karo, lehen oso bera junda genden, eta, klaro, bertatik bizidianak oso gutxi dia, hortze 8-10 bat kontabilizatzen ditugu. Persona, familia? Danetik, zeren badauku eredu guztiak, zeren daukagu Irumendiko kooperatiba izan dako hori gaur SL badana, baina talde batek sortutakoa eta haragia egiten duna, eta hor dia 30 bat kide, eta daukagu betiko basarria, ez? Eta hori profesionalki eidianak, ez? Eta, ontxe gazte batzupe instalatzen. Eta gero daukagu betiko mistoak, ez? Azkenian Antzuola osatzen dago 100 bat basarrik, karo, basarri txikiak, eta, maldetan eta lapan, eta gero, lautadan zerenak, horreia ia desagertzeaz dare, zeren azkenian industriak eta lurrak hartuta, eta herria bera eskuntzan, ez? Eta, baina, ontsen azkenengo urte honetan, bailaran gertatu den moduan, gazte batzuk ekin diote, zailtasun handixekin, baina, hasi dira, eta espero dugu tendentzia hori pixkat jarraitzea. Zailtasunak esaten duzu dena den, zeintzu dira gaur egunean lehenengo sektorian jarduteko zailtasun, arazo handixenak? Nik lehenengokoa jarriko nuke, baina ez dakit hor sailkapen bat izan likien edo ez, baina bai isa gaindi ezina da lurraren eskuragarritasuna. Azken finean, esan duten moduan, sistema komplejo baten geratu jaku, azkenian industriak bailara neuki dau bere ospea, eta hori oso ondo dago, azkenian gizarte sozial moduan nik uste dut oso ondo eratu dela debagoiena, baina horrek erakargarri lehen sektoreari eskulanabe kendu dio, eta baitza lan mundu hori eroso izatiak, azken finean, basarriko bizimodu hori ez da izan hain erakargarri. Bi motibo esango nituzke, batetik errentabilidade ekonomikoa basarrikoa oso mugatua delako, eta gero basarria handitzeko edo lurra eskuragarritzatzeko zailtasunak. Orduan, bailara guztian aurketzen ga, ez dagoela gazten renovazio hori, eta mistoetan ere ikusi da gaur egunez gerugo eta zailtasun gehiago dagoela gazteek misto jarduera horrekin jarraitzeko, ez? Industrian eragina hortaz, urot hau bideotxo hau ikusi digun, Mari Carmen, ikusi. Jose Luis, zelako apustu egin ze behin elain, Euskarien alde 80ko hamarkada hartan? Bai, benetan idea hona auki ginuen, eta gero konsekuentiak izan ginen, auki ginen idea eta asmatu ginen proiektuarekin. Gu beti izan gara euskararen aldekoak, eta hortik sortu zen elai euskalduntzeko asmoa. Zeratik zen behar da gu elaien hau sortu ginen, hau enpresa sortu ginen, gu gaude lau basarritik inguratuta, gu etorri ginean, hemen, kastellanez esan hitz egiten, dana
zan euskera, zango bazaretarrak ezekiten kastellanez ere, eta gu erderaz hitzetan etorri ginen. Orduan, hor noski kontraesan bat potolo bat zegoen. Eta gutako hori ere etxe zigun oso mingarria, ezta? Bai, errekan hasi ginen Euskara planakin 1989. Goizperren euskara plana 1989 hasi zen. Gehien bat inguruan elai eta olakuak hasi zialako. Eta hor korronte handi bat sortu zalako beste enpresa batzutan bai. Zer deritzuzu, Mari Carmen, hemen enpresetan, hasi igual elain, baina gero zabalduaz gainerakoetara, euskeria txertatzeko eginan lan horri. Berez, euren lehenengo jardurarekin zerikusia ez dakon ekintza bat, esan edo ez da espiesarik itxeik, baina lan hori egin daude. Oso positiboa eta oso ondo, zeren azken finean, gero hori kalera ere trasladatzen da eta euskerak aurrera itzen du, ez? Eta euskera ben ikuste dut, puntu baten zegoela, oso kezkagarri izan, eta horre beste indar bat ematen dio. Eta basarriarekin espero dugu bera gertatzea, ez? Paralelismo bat egin leike, ez? Bai, azken finean landainguruneko legea dator itun sozial batetik. Eta itun sozial hortan jasotzen zen, nolabaitzen ze onura dakarren landainguruneak gizarteari orokorrean, ez? Azken finean, elikagai osasuntsuak, gertukuak, kalitatezkoak, eta geure kontrolpe baten daukagunak eta beharrezkoa ditugunak. Eta beste alde batetik, azken finean, basarritarrak, debagoienan 85% da landaingurunea, ez da? Orduan, horren administratzaile eta kudeatzaile basarritarra da. Eta oinarte, eta hemendik aurrera espero gu apoio gehiagokin, berak kudeatu du. Hori aldaben neurri xan esan duguna, bere dikotomia horrekin, ez, industrialana egin, basarri xan bizto jarraitzu, baina esfuerzo bateaz. Gustoko lana izana, baina bai esfuerzo bateaz, eta ia etekin ekonomiko barik, ez. Orduan, orain itun sozial hori lehen aipatu dutena, hortik dakar landagarepen legea. Eta landagarepen legeak esaten du garbi, landainguruneak egiten duen ekarpenagatik nolabaitzen gizarte osoak dula landaingurunearen etorkizunean bere erantzunkizuna. Eta gu, 2004an Debarroa proiektua ekin gendion landagarepen bi elkartek, Debabarrena eta Debagoienak elkarturik, eta ekin genion lanketa enpresekin, eurekin, zer landu gehinkiun, landaingurunearen alde zerbait eurak egiteko. Eta harrera ona izan zen, baina gu ekiten hasi gineaneako 2008 zen, eta hortzen sartu ginen beste arazo baten, ez da? Baina ekimen batzuk orduan egin ginen zen, azkenean, adibidez, Arcelorrekin hor daukagu, jarraitzen da bena, bere refrigerazio torretik hartzen da negutegirako beroa. Eta hori basarritarrentzako, gastuen, aparteke gastu energetikoen efizientzia lortzen dozu, alperrik galtzen zen bero bat aprobetxatzen dozu, azkenean gero errentagarritasunean igartzen da. LKS-ekin, bere lankideen artean, LKS-ek eratuzun 3 urtien jarraixan, ideia lehiaketa bat landaingurunean garatu ziken proiektuari buruz, ez? Guk landagarapen elkartiok, hor 6-7 urtero gure programa berrizten dugu, edo eskualderako landagarapen programa berrizten dugu, ez? Eta 2015ean toka izan berrikuntza hori, eta hasi ginen, beti bezala eragile ezberdinekin, ordura arte indako balorazioa gehi urrungoko 6 urterako programazio bat lantzen, ez da? Eta orduan eskualde honetan hartu ginen autua dezangoa zen, unidade txikiago baten aktuatzera. Eta azkenean autua izan Antzolagatik. Batetik euskara ze honetik plangintzak enpresetan inda zeuelako, baita eskola eredu propio bat garatuta duelako, 2000 biztanle
ze manejable ikusten ginen zen, eta eragitzeko modua bebai, eta konsumitzailean frogak eitzeko bebai. Eta enpresiarekiko zehazki zer planteatu zen adibidez? Enpresiarekiko guk hainbat proiektu, larretze proiektu bat landuta daukagu, ez dakiz zer, esaten ginoan, enpresiarekiko izan like behar ditugun proiektu batzuk garatzeko eta inbertsio bat behar daben eta apoio ekonomiko bat euren erantzukizun sozialeko fondo horietatik, ez da? Eta batek ja lehenengotik eman zuen diru bat proiektu hau ezetetzeko, lanaldi murriztuak, lehen esan duten mistuen kasua, ez da? Azkenian, benetako igual gogo eta lanbide basarria duela, baina bere soldata ataratzeko enpresara doian, ez da? Eta esaten ginen, igual posibilitate bat da, enpresakin halako gauza batzuk adosteko. Eta, elaiko jarrera be, azkenian otarrakor bertan lagatzeko, baina hori enpresa barruan egiten da. Azaldu igual hori zer dan? Bai, Antzuolan konsumitzaile talde bat dago, bi baserritarrek nagusiki ornatzen dituela, baina gero tarteka beste baserritar batzupe ekartzen dituztela euren produktuak, barazkisekin osatzen den otarra da, baina gero beste elementu batzupe sartzen da, Eta orduan, hor egun baten jartzen da reparturako eguna eta baserritarrak horritzen du bere entrega, eta konpromiso bada urte osorako, ez da. Elaikin zer lortu dugu, erosotasun bat eman konsumitzaile horri, eta berak beste egun baten puntu hortara joan bezean, bere lantokian jaso aldau bere zaskisa, Enpresak orduan konstiente dira, baita, euren zereginen artean badauela baina kosta itxe zaigu gero zertan, bildu gara 3 enpresa nagusiekin, txikitsuago badare, baina pizkat zentratu ditugu hor, eta eurak nahi dabe. Baina gero hori zertan gauzatzen dan, enpresape errezen ikusten dabe zerbait babestu ekonomikoki, eta baina guk zerbait gehiago nahi dugu, Nik gero Ulman oinatin lan egitxot eta konstrukzioan behitzen da saski ekologikoan zea usto movimentua erein da jan horrekin eta egiten da lan ikustu. Guk aurten adibidez Lanteiko jantokian hoxe kilometro zeroko barazkiak eta janaixa lantzen ari gara, bertoko produktuak eta... Azkenean danon honako dan gauza bada, eta danon lagundu balik eta zeratik sektore horreke bai, ondo etorri balitzake danon dako, azkenean danok ikusiko ginuke benefizioa horrena.